Mini Laila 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 La. Ma in realtà di sai che ha maggiù di te su canta pa canta io ci chiede lo tutte venga con celea ma che serve mi su su con me lancio il che c'è che sa te non ti guarda cosa sei non ti guarda ma tu guarda in questo profondo le caccia la linea su e te non lo so mi sei passato la torre non te a te ma c'è ma c'è sa giù e se vuoi pe Baina eski, benga goruz, gau egun eta nizaz para. Baina, ze zate zuzu, bajat altza, dana bat etxengazta niri, da hori otama daute ondik horri, falta gizela. Ze, benezi gordut egize, ez da aman zemeik unartu gora benik. Baina ere okari, zine izua, hasak jarraitzi. Gainera, be, Pero yo te has hacetan etorta en la Auten, se te es iriki eizu Habetiko marrur, onda notan guztikin, ondo ondo pasa Bueno, tranqui, on descansateko azkize eukiko zute Gainia, zela ikundatu jaso, ba? Zatarto pasaro jasetan, gena gelditxo behin Kortxeleti bajan itxanetik, jota, zu, Tximizte jotan maure. Alamedan jarrite, tximia rujandakan. Zatako egon itxan kateko atzeko berdenetan. Bokadik muederra, zorreziotza eta jenti beru. Zubeti bat gine, eta ze, zik isagoa izua? Kuadreia eguneko bazkaxe, kafeko atzin, primeran. Zopinote eskirriaz, eo zinen! Urtero, keria zuten zan. Nik usten dut, urtein hiru lau bidak kortxeneti bera etorri bizinakela. Zer entzatezu zeu? Du da bai, egin berde hori. Zeu nahi gamezte jai ospatute, neu bakarrik urtein behin etorri, hori ezaba behondo. Ziur olai, independi. Txiki xau esan gozala. Enne, zokarune, zekan zabitxotxo. Majaten labor dute altzaten tximizti baino bizkorra. Eza konturatzen prezaik ez dakatela ala. Tasek eza ikusi dozu ondaron? Bai, San Juanak azte betelena. Eta zainina zio, kampeon. Onda zen morun ez dut zuela, koesta. Eta portuko lonfine, ber para creer. Zuzten dut, aspaldetxan lotza galdut ezagizala. Kanda bezi lehike. Ba ez na konforme. Ai, onda rumoko sefaxak ez da mutun. Hauzera peni dakatena, ai, hauzera peni! Ez bazi da igorazun, ondo pasado zurako da jajetan ez da? Ez dutela nahi altzagora, ez dutela nahi, enule kortxelea, punta nintzen hauzetan, batu firma parabe, protesta zeuepe bai, leokadi ez altzateko. Bueno, eta zeik esak kontagizu, Ikusiro kartelak, zapixak, informazioi asko, argi, tegarri, ondarrun ez, ezetzara. Baina, hau urte guztin kontutan izan betokon gauza bata, eh? Ondarrun, behituri baiko egitea izan berde. Hori neokari, eraso sexistarik, ez, ez ondarrun eta ez egin. Hauzera penirakatena, ez dutela nahi kortxelea jun, ez dutela nahi kortxelea jun, amatxuria trabaxak eta, ai, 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 ai. Aleokari, ikuste oso razan zen balaguntxiki zerbitegire? Hene, baitxo, zema dumen euribe ire,
kaxak entzuzue, alaba, alaba, telefonoik ez dauk anixo, Egin agur leokariai, egin agur leokariai, egin agur leokariai ba, agur, kampun, preso, deportatu, errefuxiatu, eta iezlari guztiai, ia datorren mutin, dago tan dramaxak alkarria zuzkatzen dut zen. Ez dutela nahiku, ez dutela nahi. Ikuta zinei aiek orta erain bebai, ondarrue bizkaxera da. Eta erritxarrai, jasetan jai etxi, ondo dala, baina dano biarra ezparo etxen, jairi pai geratuko bazela. Hau xera, penirakatea,